Duela 15 urte deitu genizunean etorri zineten, prestu etorri ere. Bat egin zenuten gurekin une gogor haietan. Adierazpen instituzionalak egin zenituzten. Donostiako kaleak eta Herrietako plazak bete zenituzten. Lantegiak gelditu zenituzten. Zuen komunikabideak eskaini zenizkiguten. Auzeiteitara gurekin batera joanez, zuen elkartasun sendoa eskaini zeniguten. Jasan genuen gogorkeria leuntzen lagundu zeniguten. Eta kriminalizazioaren arriskuaren beldur izan da ere, gurekin egon zineten. Aipamen merezi duzue Euskaldun egunkariako langileok. Zuzendaritzako kideak atxilotutak geunden bitartean, etxera negarreitera joan beharrean arrisku hartu eta horretan bertan egunero euskarazko egunkaria eitegatik. Garbi adieraziz auzeitei nazionalari eta guardia zibilari, haiek ez direla inor erabakitzeko herri honek euskarazko egunkaria edukiko duen edo ez. Pasta berezia behar da kemen hori edukitzeko. Askotan esan dut, gure programa informatikorik onena, gure langileak dira. Eskerrik asko beraz, gaur etortzeatik, eta orduan ere gure alboan jartzeatik. Ez dut ahaztu nahi, baita ere, gure defentsan jardun zuten abogatuak intako lan bikaina. Egunon, ongi etorri iraganak gogoratzen hasi nahi duen eta etorkizunari begira bukatu duen gaurko ekitaldira. Hasteko Lander Garro errealizatzaileak egindako dokumentala ikusiko dugu. Iritsi zen hasiera-hasieratik oso produktu duina izatera eta euskarazko kazetaritzan dutarik gabe markatu zuena gauzakiteko modu bat eta gauzak ikusteko modu bat. Jende pila batek, baino pila batek egindako lanaren emaitza, kohesiorako edo ze sare eskaintzezun. Jaio berriaren bilakara bat izan zuen, pixkanaka atzitzen joan zen, horrealde gehiago, jende gehiago, sail gehiago, gehigarri gehiago, bueno. Eta izan zen, oso tresna baliagarria informatzeko. Egia da gero euskararen bilakaran eta garapenean ere lan handia itzula, eragin handia izan duela eta izan zuela, baina berezeki zen informatzeko tresna bat Euskal Herrian, desobretik kanpo gertatzen zena. Juan del Olmo Auzitegi Nazionaleko epaileak agindu du operazioa. Goizaldean hasi da, aldi berean hegoaldeko 4 lurraldeetan, eta 300 bat guardia zibilek hartu dute parte. Egunkariko hainbat arduradunen etxe bizitzetara eta egunkariaren egoitzetara joan dira guardia zibilak miatzera. Orduak eman dituzte Andoain, Bilbo, Gasteiz eta Iruñeko egoitzetan. Miaketetan, langileak edo atxilotuak lekuko gisa hartuta, hainbat material atzeman dute. Ordenagailuak, disketeak eta agiriak. Egunkariaren egoitzez gain, Jakin aldizkariaren bulegoak ere arakatu dituzte Donostiako Tolosa etorbidean. Juan Mari Torrealdai atxilotuetako bat da aldizkari horren arduradun nagusia. Ordenagailu pertsonala atzeman diote. Ikastolen federazioan ere miaketa egin dute guardia zibilek, beste atxilotuetako batek, Xabier Oleagak, bertan baitauka bulegoa. Operazioan Guardia Zibilak Martxelo Otamendi Euskaldunon egunkariaren zuzendaria atxilotu du. Irudietan Andoaingo egoitza nagusitik atera duten unea. Egun horretan joan martzen Madridera, hartu gaztu negazkin baien, Onjarbin. Orduan atea zenean kotxetik, lurrera bota zuten eta esku urdina jarri zizkioten. Sartu zuten furgoneta edo batean edo, eta bidai guztia egintzun, behar kontatizugun, egintzula eskuburdinekin lotua, eta lurrean
botata. Zekiten guk ez genukela loturarik etarekin, eta ez zela ez guk eta finanziatu, eta etak gu finanziatu. Eta batzekiten gure lerro editorialak ez zula eta markatzen, eta nik ez naukala inonko komunikaziorik etarekin, da nahi etak ez zideala agindurik ematen ez niri, eta ez ni redakziokoa naizalako, baina enpresaren arduraduna zirenei, ez Juan Mari Torraldari, ez Iñaki Urieri eta besteari. Hori bazekiten, gu izan ginen, erabili zuten aitzaki bat, helburu horiek, lehen aipatu dituen helburu horiek betetzeko. Gu izan ginen aintzako tresna util bat, besteik ez. Botere adierazpen bat, izan zen ura. Beraiek egin zuten hori, adierazteko egiteko aukera zutela. Osea, boterea daukagu, guk, eta egiten dugu nahi duguna. Osea, proiektua zen, egunkari bat, euskarazko egunkari bakarra. Zer dago horren atzean? Hizkuntza bat maitatzea, herri bat maitatzea, gauzak kontatzeko modu bat. Esta es una operación en defensa y en protección de los derechos y de las libertades de los vascos, de su cultura, de su pensamiento y de la expresión de su lengua en libertad. Ordurako hiztegi politikoan ja instalatuta zeuden autoterminazioa eta herri honen eskubideak eta Ibarretxe plan abiatuta zegoen. Eta uste bide batez ere mania izan ziotela susto bat eta abiso bat. Jenderi esan ez kontuz, politikan ziten zuen, gu edo zer gauzaiteko presto gaude. Eta nola ez zuen zenisten, ingo dugu inork espero zuena. Herri ekimenez lortutako proiektu zoragarri bazan, eta hil ziguten. Gogoratzen dut, Imago Mila atera zenean, atera zela dardarka. Osto bat ematen zuen. Osea, haize bortitz, ufada bortitz batek horrela kolpatu izan balu bezala, eta horrelako dardar arritmiko bat. Esaten zute 500 bidei badela, eta aurreko una gorra dela, baina bigarrena gorra izango dela, eta hirugarrena gorra dela, eta gero konprobatzen duzuela dela. Eta gero saiatzen dira, 500 horietan, zuk sinistu dezazun, zu trapu zar bazarela haien esku. Eta zurekin nahi duten guztien dezaketela, eta gainera zuk onartu behar duzula hori. Eta kolaboratu behar duzula hortan, sumisio bat erakutsi behar duzula haiekiko. Eta lehenengo hausa erantzuna, Peio hil dute. Peio hil da. Eta guk esan genion, ez, ospitalean dago. Eta orduan, hasitzen negarrez, erori zen. Gau, beha pentsatzen zuen Peio hilda zegoela. Gero kontatu zigun, nola zegon ziegantzeko batean, iluna, eta nola berak entzuten zituen besteen oihuak. Eta oihuak binon hori oso bortitzak, minanak, eta gauza pilo bat esaten zituztela, eta batean ez zuen Peio entzuten. Jende askoren ondoari izan zen, egunkari bat egiten ari diren hauek. Torturatzen balin baituzte, zer osatute egingo ustezetako kide den batekin pentsatuta badakila nun dagoen zulo bat, edo nun dagoen baitu bat, edo nun dagoen armak, edo norkein zuen, ez dakit zer atentatu. Han sido muy duros, hay una impunidad absoluta en las dependencias de la Guardia Civil, hacen lo que les da absolutamente la gana y nos tratan como ratas. A Juan Mari Torralde, que es una figura en la cultura vasca, nada sospechoso de connivencia con ETA, lo han molido a palos. A mí me han practicado 2 veces el plástico en la cabeza y sé que algún otro compañero también de detención que también le han aplicado. Ha habido otros a los que he visto hoy aquí en la prisión o en la Audiencia Nacional, pero no he podido hablar con ellos. Pero la conclusión que tengo es que al menos algunos lo hemos pasado muy mal y nos ha retrotraído a épocas que hemos leído en algunos libros de dictaduras sudamericanas. Por supuesto no somos los primeros torturas de Euskal Herria, no vamos a hacernos ahora nosotros esa víctima, no vamos a descubrir la tortura de Euskal Herria porque se la hayan aplicado con nosotros, pero da la impresión de que hasta que nos le toca a uno, como me ha tocado a mí el caso de 2 veces, 2 sesiones de bolsa. Patzoden kamarak eta esanun, edo baliatu berta aukera unik kontatzeko. Nik ez diot ere buruari barkatuko hau kontatzea ez jarresa nik ulertzen dute, jendeak izatea ez kontatzeko joera bat oso humano eta oso ulergarria den, nik indarra hartu nun, eta zonun hau kontatu horrokatu. Hainbestetan beste pertsona batzui entzundakoa,
ze tortura etzan horrazi, inolaz ere, baina sekula santan imaginatuko etzen duen baten ahotik entzute zenun. Gogorra izan zen, gero horrei buruz idaztea, berriro imertzan, baina, karo, zu pertsona eta kazetaria hor gurutzatzen dian momentu hortan, baina, bai, gero iruditzen zait, jende askorentzat izan zala gauza bat, ez bakarrik egunkariko langileentzat inolaz, bai, hor krak bat gertatu zela, uste. Askotan pentsatzen dut, itxiera agindu zuenak askoz garbiago zuela, zertzan egunkaria geuk baino. Zer suposatzen zuen eta zer ematen zuen. Bizitzaren esparru guztietan gertatzen zaigu, ohartzen zarela gauzen balioa galtzen duzunean. Ezin dugu neurtu zer galdu zen hor. Ezin da neurtu. Gero ikusi besteik ez dago, ez Imago Mila ere nola juntzan, Luis Goiare juntzan. Nola gestionatzen duzu guzti hori, ez da? Ba, bera adibidez, hori, etzioten tanpasak ematen, ez? Ba, gero hori izan duzen bere azkeneko hilerokoa. Bere azkeneko hilerokoa izan zen ura. Osea... Nik uste horrek faktura, bai, neke asko eta adibidez Torraldek bere garaian ere esan izan du, ez da? Tortura horiek somatizatzen diela gauza batzuk, ez da. Bai, orduan, karo, hori entzuten duzunean eta erlazionatzen dituzunean gauzak, ba, esaten duzu, ostra, ba, hau, ez da kasualitatea. Kausa efekto zuzena, igual ez da erabatekoa, baina nik usten detolako gauzek noski jaiotzen dianen batzuk esate dute ez, hainbeste arnaz dauzkeula ez, bakoitzak. Hor arnaz asko errezituztela, pertsona horiek. Gu honea etorri ginean, adibidez, segituan batzar bat egin zen horratarian, eta ia hitz egiten hasi ginen, nola antolatuko ginen, urrunbugunean ziurtatzeko egunkari bat egotea, euskerazkoa, kioskoetan. Eta antolakuntza hori ja pixka bat ja hasi zen martxan. Guk ez genuen espero egunkari iztea, guk ez genuen B plan bat esan zuen. Egunkari izten bali badute A, B eta C plana. B plana da egunero. Tolosakoekin, hori Tolosaldekoa da. Tolosaldekoekin itzen, nola gukaren horko azio duen, esango digu, ordezkatuko dugu Euskaldun egunkaria, eta horren egunero bihurtuko dugu egunkari nazional bat. Guk ez genuen plan hori, hori da gure langileen ausardia. Normala bezala, azpiegitura aldetikan, atzo eguna eman genuen gure azpiegitura berritzen, ahalik eta azpiegitura txukunena prestatzeko, eta azkenean atera genuen. Egunero 50.000 alerekin atera da gaur kalera, egunkariak 15.000 izaten zituen. Edizioa hirukoiztu egin badut ere Euskal Herri osoan bukatu egin dira. Goizean lehenbiziko lana egin du dana da egunero ostea, ez? Da hemendik aurrera noski egunero zeko dut. Bart, Guardia Zibila errotatibara joan zen inprimatzen ari zirena egunkaria etzela ziurtatzera. Errotatibako arduradunari dokumentu bat sinatu arazi zioten, baina arazo guztien gainetik egunero kioskoetara iritsi da gaur. Hartu zuten sekulako arriskua, jakinda zer gertatu zuen gurekin, eta nola atxilotu dituzten, nola itxi zuten egun berean izuten egunkari bat. Ez tximeleta zitzaiteko, baizik da salatzeko gertatu zena ez. Aurreko honetan ia monografiko izan zen helburu. Eta hartu zuten sekulako arriskua, zaien kontrara itzuli ziteken erabakia, eta berriro ura ere itxi eta atxilotu, eta sekulako ausardia eduki zuten, da uste hori pasta hori Euskaldun egunkariko langileek zeukaten. Eta pasta hori daukan jendearekin oso urrutira iritsiko da. Beti dago hobetzeko aukera. Beti dago asko hobetzeko aukera. Baina ez duelako proiektu duin bat egiten egiala. Eta garrantzitsua dela herri honen gorpuztean, egituraketan, komunikabide nazional sendoak edukitzea.
Eskerrik asko, Lander, lanagatik. Orain, Iñaki Uria, Euskaldun Egunkariako kontsaileri ordezkaria, urte eta erdi kartzelan. Egunon guztioi eta eskerrak Berriako lagunei gaurko egunaz gogoratu, ekitalditxo hau antolatu eta bertan parte hartzeko aukera emateagatik. Gaurko egunez, duela 15 urte itxi izan ez balute, 28 urte beteko lituzke aurten egunkariak. Euskaldunon egunkaria ez litzateke 15 urteko berria izango. 28 urte betetzera zijoan egunkaria baizik. Ez dakit hobea, okerragoa edo berdina, ezin jakin. Dakidana da, maite genuen txoriari egoak ebakizizkiotela. Noiz eta euskerazko prentsa loratzen ari zenean. Egunkariaren unerik onenean. Sorrera minetatik atera, sendotu, eta egan egitera zijoanean, egoak ebakizizkioten Euskaldunon egunkariari. Prez ginen eta hasia ginen, toki aldizkariekin elkarlanean, egunero gero hitza izango zena, izango ziren kazetak sortzen. Irakurleak gehitu nahi genizkion euskerari. Nazio mailako egitasmo batekin ezintzena, eskualden mailako askoren bidez, lortu nahi genuen. Eskualdez eskualde, lurralde osatu eta bertako erdal prentsaren parean jarri euskaraz. Etzen erreza. Esperientziak behin eta berriz erakutsi digu lorpenik handienak elkarlanean lortzen direla. Eta aldi berean, ondo ikasia dugu, Euskaldunen artean zaila dela elkarlanean aritzea. Botere ezberdinek errazegi asmatzen dutela gure artean bereizten eta elkarlana eragozten. Egunkariaren sorreran bezala, ausartak izan ginen egunkaria itxi aurreko garai horretan ere. Garesti ordaindu genuen ausardia, atxiloketak, torturak, kartzela, denak pairatu ditugu geure hezur haragitan. Otsailako 20 ura oso hotza izan zen guretzat. Inma, Luis, Pello, Fermin, Xavier, beste Xavier, Txema, Juan Mari, Martxelo, amesgaiztoa izan zen orduan, erio eta minbiziak gero. Bizimina zegoen ordea, eta egunkariakoak ez zeuden hilda. Egoak ebakizizkioten, beldurrez ikaratuta zegoen txoria, eta alaz eta guztiz ere, urrengo egunean bertan argitara atera zen egunero, Euskaldunon egunkaria izateko gogoz, itxia, baina ez isildua. Hala zioen izenburuak eta hala jaio zen berria 4 hilabete beranduago. Egunkaria naiz berriaren sorreratan, batean zen bestean, herritarren ekimena izan zen oinarrizkoa, erabakigarria. Errealitateak eta egoera politikoak ezarritako ezezkoaren aurrean, egitasmoa pentsatu, bideragarritasuna bilatu, ilusioa piztu, aniztasuna eta baterakoitasuna praktikatu, ausardia eta adorea erakutsi eta lana eta elkarlana. Hauek izan dira Euskaldunon egunkariaren arrakastaren giltzak. 5 urteko izan zen Berria ondoko euskerazko komunikabideen loraldia. Ordurako begibistan zegoen komunikabideen negozio ereduaren inguruko krisia. Laster etorriko zen krisi ekonomikoa. Eta bi krisien zurrunbiloan, orduko amets asko ez dira gauzatu. Eta ordura arte martxan jarritako egitasmo asko ezurretan geratu dira. Krisi ekonomikoa, bai, baina ez ekonomikoa bakarrik.
duela 10 urte, epaiketa zein ginela, gaurko egunez hemen bertan, hor kanpoan ginen, eta egun batzu lehenago Ertzila hotelean, auzipetuok eta gure babestaldekoek genion euskara eta euskalgintza zeudela Guardia Zibilaren jomugan, ez egunkaria bakarrik. Guardia Zibilak sumarioan euskarari buruz egindako txostenak oinarri hartu eta euskalgintzaren kongresu moduko bat antolatzea proposatu genuen. Zenbaitzuk ordea, publikoki uko egin zioten guretzat begibistakoa zen errealitate horri, itxiera etzen euskararen eta Euskal Herriaren kontrako erasoa, Ezker Abertzalearen estrategiaren albo kaltea baino, zatituta geunden. Akusatuok epaiketa genuen lehentasun, babesa genuen, eta babesa garrantzitsua izan zen epaiketara begira, eskertzekoa, baina euskalgintzak zatituta, ez zuen kongresu hori egin, guk ere ez genuen eztabaidan gehiegi sakondu, nahikoa genuen geurearekin. Orain aldiz, 10 urte haue pasata, atzera begira jarrita, ze balantze daukagu egitea. Euskaren aldeko zenbat egitasmo berri sortu dira azken 10 urteotan. Zenbat ikastola, zenbat euskaltegi, zenbat komunikabide berri sortu dira 2008-tik 2018-ra. Gero, harritu egiten gara, inkesta soziolinguistiko eta erabileraren emaitza datuak eskasak ateratzen direnean. Merkatuak ez dio usten euskerazko komunikabideen biziera openari. Diru laguntzak ez dira tamainan iristen eta gizartea aldatu egin zaigu. Herri ekimena ez da lehengokoa. Euskalgintzak, ez instituzionalak, ez eta herritarrak, ez du nahikoa indarrik biltzen euskararen egoera nabarmen aldatzea lortzeko. Ideia berriak eta egitasmo berriak behar ditugu. Abiada azkartu egin behar dugu. Egitura zaharrak berritu eta egokitu. Eztabaida ez da papera edo interneta, telebista edo interneta. Denetan eragin behar dugu euskaldunok. Arazoa mundu globalizatu azkar honetan bizirautea dugu. Euskaldunok behar ditugun komunikazio eta herri egiturak sortzea. Hori da kontua. Gure epaiketa garaiko esloganak zioen bezala, munduan libre bizial izateko egunkaria libre. Eskerrik asko. Sektore askotatik jaso genuen elkartasuna, denak oso estimatuak. Kultur mundorekin lotura berezia edukizun hasieratik euskaldunon egunkariak. Sektore horrek ezigun utzi egin babes askatu genionean. Sektore horren ordezkari eta izenean, Anari. Zerua ederrurratzen zutena bioiek arratxean. Jendez gainezka kaleak, kotxez gainezka errepidea. Munduak ebakuazio simulakro bat egin duen unean. Baite galdetu zuen on litzatekeen larrialdi irtera. Ehundaka txori erori ziren munduaren ertz batean.
Ondaka arrain hilikura zalera du beste aldea. Inorketzekien arrazoia azaltzen berriaren arabera. Ze ordurako bihurtua ginen geure antonimo eder bat. Zaldi zuri batek aurreratu gintuen errepidean. Kotxe batek atzean tirakazera man erremolkean. Milaka pertsona kaletan autodeterminazioa eskatzen. Zenbat gauzak abitzen den gurea bezalako utxune baten. Beste asko korrika atera ziren etxetatik ihes betean. Bide gorritan barrena piztia joan da etxe animalia bueltan. Etan hemengo bizinetan jende hauretaratzen igerira. Behin nola izan ginen arrain abisalaren bila. Bera eta bera egiten zuen barne produktu gordinak. Aurre ikuspen itxarrenak ere ez omen ziren horren larria. Denok erabaki genuen akatsarekin aurrera jarraitzea. Ta horrelako egoera baten beste donork egingo luke nahikea. Gauza handienek ez dute zaratarik egiten haustean. Garrantzirik ez duten gauzen artean garrantzi gehien dutena. Denok erabaki genuen akatsarekin aurrera jarraitzea. Ze ordurako bihurtua ginen geure antonimo eder bat. Eskerrik asko berria eta egunkariai hemen parte hartzeko aukera emateatik eta eskerrik asko berria eta egunkariai, bueno, sortzeatik eta izeteatik. Eskerrik asko. Eta bukatzeko, iraganaren eta etorkizunaren arteko lotura. Juan Mari Torrealdai, egunkariako lehendakaria, eta Beatriz Zabalondo, berriako lehendakaria. Bueno, eskerrik asko lehenego denoi, bero hau emateagatik. Juan Marik Iñakik esan duen bezala, nik aldera berak egingo ditut, zenbat urte ditu berriak, zenbat Euskaldunon egunkariak, egunkariak 13 eta berriak 15, ala 28. Hoixe pentsatzen dugu, 28 egunkariak, eta 28 berriak.
Egunkaria sortzenetik berriara sortzeko bidea egin zen 2003an. Katea ez da eten. Hori esan ahal izatea gauza handia da. Hori horrela gertatu izana, epopeia bada gure herriarentzat. Egunkarien heriotzari, berriaren jaiotzarekin, hain hilabete gutxitan erantzun ahal izateko, herriak dinamizatua behar du. Eta gizarte zibilak aktibatua izan behar du. Egunkari etxia bai, baina ez isildua. Aldarrikatu zuten langileek, egunkari etxia bai, baina ez hila. Diogu guk, berrian bizi baita berriro egunkaria. Duela 28 urte sortu zen Euskaldunon egunkaria, ezina, egina, esaldian laburbiltzen dugu aldi hura. Jende asko uste zuen, ez zegoela baldintza objektiborik bideragarritasunik. Ezinezkoa edo arriskutsua zela egunkari bat kaleratzea. Eta porrot egin ezkero, batzuen ustez seguru zena gainera, kalten neurtezina ekar ziezaiokeela euskarari luzarorako. Dena zegoen airean, 3 dilema handitan laburbildu daiteke. Bat, zein izegokion euskarazko egunkaria sortzea? Eusko Jaurlaritzari? Erdarazko egunkariei? Egunkaria sortzenek hartu zuen bere gain erantzunkizuna. 2, ze enpresa? Egunkariaren tamainako apustuari heltzeko ez zegoen enpresarik, ez da enpresa kulturarik ere euskalgintzan. Egunkaria sortzenek sortu zituen, egunkaria sortzen SL eta egunkaria SA. 3, goizegi omen zen, ez zegoelako aski irakurlerik, aski publizitaterik, aski kazetaririk. Euskara bera ere ez zegoen trebatuta, aski landua, etzen malgua. 75 lagun bildu ziren egunkaria sortzenen eta egunkaria kaleratzeko ordua zela erabaki zuten. 1980an gauzatu zen egitasmo hura, ilusio goien hura, 12 urte pasa bere balioa frogatu zuena, bestalde, hura bera 12 urte geroago, enpresa sorta emankorra zen. 140 langile, 50.000 irakurle, hainbat eta hainbat egitasmo bidean, osasun honeko enpresa. Eta bat-batean ez kazetaririk, ez irakurlerik, ez enpresarik. Urte askotan gauzatu genuen lana, bat-batean pirrindua. Ametsa, amets gaizto, bihurtu ziguten 2003ko otsailaren 20an. Nork agintzen duen herri honetan erakutsi nahi izan ziguten. Oberenean zegoenean, itxi zuten egunkaria, Iñakik lehen esan bezala. Zori gaiztoko gaua edo eguna otsailaren 20ko ura duela 15 urte, sarraskia, izua, tratutxarrak, zuzendaritza atxilotua, etxe eta bulego miaketak, enpresen itxiera, eta egunkariaren itxierak izua zabaldu zuen bazterretan, izu beltza. Izuari aurre eginez baina, egunkariaren itxierari eman zitzaion erantzuna guztiz eredugarria izan zen. Itxia baitzen, baina ez hila. 3 puntu azpimarratu behar ditugu ataka hartan. Batetik, egundoko manifestazioa Donostian. Minduta eta haserre zegoen jendea, bai batzekiten egunkaria joz euskalgintzaren bihotza joko zutela. Bestetik, egunero, periodiko biharamonik gabe abiatua. Egunkariaren paraderoa kontatuz, egunkari komunitatea trinkotu eta informaturik mantendu zuena. Sekulako tresna. Eta azkenik, berria sortzen. Berria sortzeneko taldekideek eta egunkari berriaren karguek Demoklesen espata bailitzan kartzela zuten buru gainean. Ez da figura literario bat, arrisku bizia baizik.
Baldintza horietan, ausardia behar da gero, poliziaren eta botere judizialaren mehatxuen gainetik, periodiko berria atera nahi izateko, crowdfundinga sistema baliatu dirua lortzeko, zuzendaritza berria eta ekipo berriak osatu, konplizitatea josi, enpresa egitura eta azpiegitura sortu eta indarrean jarri, euskalgintza herriz herri, auzoz auzo, taldez talde mobilizatzeko. Egunkariatik berriara katea ez da eten. Bietan hizkuntza komunitatearen ekimena izan baita sakoneko lotura. Herri gogorik gabe, egunkariak ez zuen aurrera egingo. Gizarte zibil antolaturik gabe, berria ezen sortuko eta ez zuen aurrera egingo. Bietan, hizkuntza komunitateak bere gain hartu zuen erantzukizuna. Komunitatearen parte hartzea, herri gogo eta ekimenaren formula ez dira iraganekoak, ez daude kadukatuta. Globalizazioaren garai honetan, inoiz baino beharrezkoagoa izango zaigu, hizkuntza komunitatea bere lanabez eta tresnen jabe arduradun eta kudeatzaile izatea. Hizkuntza, eskola, egunkaria, tresna ezinbestekoak ditugu, etorkizunari begira segitzeko. Iragana ahaztu gabe, geroaz jabetzeko. Jabe gaitezen geure buruaz geroan, gugan da geroa, geroa zugan. Eskerrik asko. Bukatu da, eskerrik asko tortzeatik, beste behin gurekin egoteatik, eta aurrera denok, eskerrik asko.